ustezko Euskal Hezkuntza Publikoko irakasle lanbidea eraldatzeak zer nolako erronkak piztuko lituzkeen hausnartuko dugu, bai, denon artean nahi dugu horri buruz eztabaidatu. Azken finean, irakasle lanbideari buruz estrategia sendo bat edukitzeak badaukala bere zeresana etorkizuneko Euskal Hezkuntza hobe baterako, ez? Eta nola ez horrelako afera bati ezin zaio modu improvisatuan heldu, ez? Nola egingo dugun hau? Gaiari buruzko ezagutza eguneratua ekarriz eta nazioarteko ikuspegia oinarritzat hartuz, bai? Zergatik nahi dugu une honetan irakasleriaren profesionalizazioari buruz ikastaro bat antolatu? Bere hortan, gai honek konbinatzen dituelako gaiak berez duen garrantzia eta momentu historiko honetan duen urgentzia ere bai, ez? Garrantzia aipatzen dugunean, 21. Mendearen hasieratik, bai ikerketa zientifikoan eta baita hezkuntza mailako politika globalean, arreta handia bereganatu duen gai bat da, eta bestetik, EAEko hezkuntza arloko legegintza uneari erreparatzen baldin badiogu ere bai, bistan da hezkuntza legea onartu izanak aukera ezin hobea irekitzen digula gai hau erdigunean kokatzeko eta berataz eztabaidatzeko eta irakasle lanbidean etorkizunean hartuko diren erabakietan ere eragiteko, ez? Nori dago zuzendua ikastaro hau? Gure asmoa da afera honi erantzun eraldatzaile bat ematea eta horretarako ezinbestean behar ditugu gure artean, parte hartzaileen artean hezkuntza mailako eragile politikoak, ez? Instituzioetan ardura eta erabaki karguetan dauden profesionalak eta horrekin batera ere nola ez, hezkuntza komunitate zabalean errealitatearekin hartu emanean dauden aditu eta arituak. Gure helburuetako bat da parte hartzaileak ezagutza sakon hau bereganatzea, baina ez gara horrekin asetzen, nahiko genukena da norbera gero tokian toki daukan eragiteko ahalmena handitzea. Nahiko nituzke ere azpimarratu pare bat idei, ikastaro hau ikasturteari hasiera emateko oso aproposa iruditzen zaigu, ez? Irakasle lanbidearen esparru honetan motoreak edo berotzen hasteko, eta orduan interesa dutenei gure ikastarora erakartzeko bi ideia azpimarratuko ditut, bai? Alde batetik, hezkuntza eragileak, gerturatuko diren hezkuntza eragileak dituzten irakasle lanbideari buruzko eta irakaskuntza garapenari buruzko ideiak eta ikusmoldeak errebisatzeko eta besteekin batera sintonizatzeko aukera edukiko dute, bai? Eta helburu amankomunak zeintzuk diren ulertzeko eta diseinatzeko tresnak aterako dituzte ikastarotik eta bestetik, ikasteko eta batera lan egiteko ikastaroa izango da, bai? Zentzu hortan, elkarrekin pensatu eta definitu behar dugulako, EAEko irakasle lanbidearen eredua zein nahi dugun izatea, eta horretarako aukera ezberdinetan sakonduko dugu, eta gure testuingurura ekarriko ditugu kontzeptuak, esparruak, ekimenak sakonki aztertuz. Orduan, gonbidatzen zaituztegu denoi ikastaro honetan parte hartzera, eta espero dezagun elkar ikustea irailean.